Kaixo, adamasen gabe, bildo zen, nire irla guztokona, nire favoritua. Gutxi egongo gea irla hondan, porque oso garestia da. Baina, bueno, aprobetxatuko dugu denbora guztia. Gaur, hartu dugu barku bat, que gure horrezki guztia karakundia. Ezken egin asko gustatzen zate snorkelitia, azkenean hartu dugu. Dakau eguerdiko ordu batetan hartzeko, orduan plaira jungo gea, osea, ondartza horta jungo gea eguna pasatzia, bueno, goiza pasatzia, eta han barku hartzen dugu, asalpena ematen dute, eta hori, momentuz hori. I can still recall our last summer, I still see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain, our last summer. Momentuz, egon gehan ondartzetatik hau balda okerrena, porque ez da osikina, porque kristalina izaten jarraitzeu, baino, dao como, osea, revuelto. Plan, jute harakata etzu fondua ondo ikusten da. Azkenengoan egon ginean ajuten zinean fondo eta ikusten zinun dana kriston klaru. Orduan, bueno. Baina ere polita da, eta jende gehiago da hemen. Bestetan bakarrik egon geha, beste bi ondartzetan, 3 ondartzetan bakarrikan egon geha, eta hemen jendea dago. Etza ezu bakarri baina bueno, no importa, oso ondo gabe, gozaltzen ari gara zoze. Listo. Bale, ja barkoan gabe, instrukzioak eta, bueno, lezio bat eman diu, como jakiteko zegin, pila mareatzen ana. Osea, que mal. Gero jarriko ditut como plano batzu, porque hau da, kriston bolita dabe, como tipo kobasulo batzuk. Eta hori, egingo dugu, osea, igual bazkaltzen dugu hemen, snorkel pizkat iten dugu, eta jungo gara ez dakit noa. Pero vamos, ay, bitura, sí, polita. Ya. Vale, super polita daudana, zoze bazkalduko dugu, porque ordu bila dia ja. Eta hori, bueno, gure bazkia izango da, pues, unos bocatas. Erosi deuna supermerkatuan goizian. Sándwich de salchichón y de queso. Lo que hay, ez da gehiago, osea, gure dirua junda dana, barku onda, osea, que bazkia hau izango da. Estet esan, oen gaude, Txingradon, dala, superpolita, plaira juteko, junbeza, como eskailera batzutatikan, superpolita. Baino, guretzat politena da kleftikoa, baino kleftikoa da, como pixkaturrun, alare mutilak izan diukuz juteko, 4 ordu terdi dazkau, pues hemen eoteko, osa que 4 ordu terdi. Eta hori, osa que paskia jango dugu. And now you're working in a bank. Family fan, a football fan? No, and your name is Harry. I got teams. Are you the hero of my dream? Hartu. Bueno, ja, kleftikora heldu gea, kriston polita da, en plan, kobasolo asko da be, ura dau kriston kristalina, osake, sartuko nahi, ja, ureta, GoProakin, a ber se plan ditudan, a ber se ikusten deten behian, eta hori, osake, a ber, nire mutia kriston nekauta dago, pobrecito, i azkenian izan dira, como 45 minutu, osea, barkitu ondan, onaino heltzeko, baina, bueno, merece la pena.
egun sentia piztu baino lehen zigarra belarra du guztitzen iratizu bakarrik ibaiak zure behatzak ditu bostik dena galdu denean ezer ez duzunean entzuten hasten da labroaren doinua labroaren doinua labroaren doinua labroaren doinua. Kleftikon egon geak, asko gustatu zat, eta, no se, kriston pena emate jutea, porque kriston polita izan da, snorkeliteko oso ondo dago, plano superpolita dira, ber, jarriko ditut, uste pila gehiago errena izela, si no? Pizka no, bai, orain krema botakoet, a ber, eman krema. Guain krema botake, porque eske kriminal, osea, uretan egon nahi denbora asko, eta uretan egoteagatikan erre nahi. Pero bueno, no pasa nada, ama, krema botatzen nahi. Geo, aftersan botakoit, pero bueno, osea, que, aio, planoa jarriko ditut, a ber. Labroaren doinua labroaren doinua labroaren doinua. Estar enamorado siempre de esa mujer que te anula tu poder. Contigo aunque sea un segundo, yo me siento el rey del mundo. Sin destino y sin rumbo, aunque sea muy profundo. ¿Qué ha pasado? Porque otro te ha maltratado. No somos iguales, muchos normales en sentido que no vale la pena. No de nada, lo que entiendo cuando estás callada. Ta zuzara nere bizitza barbada, te lo digo en euskara o en erdara, que sin ti yo no hago nada. Zuzara, aizaren bezarkada, ezin dugu bizitza zure mirada. Eta zuzara, eta zuzara, bere bizitza barbada. Zuzara, zarela baino gehiago, ni esker musika munduan sartu zen iralako. Zuzara lehen geltokia, eta ez dut autobusetik jaistela dugurik. Kaixo, egunon, azkenean goizeko 10 dira. Goizeko 10 dira, ez ginen hartu nahi taxi bat plaira juteko, porque esan kriston garestia. Orduan, ikusi ginen busa zehola, eta busa hartuko dugu, guain 10:10. Problema bat izan dugu, osea, junga txekauta egitea hotela, ez itxon inor, orduan, ekarri ditugu gure motxilak plaira, osea, un coñazo hori, baina, bueno, es lo que hay. Eta, hiltzak anutzi ditugu, recepzioan, baina, bueno, poco caos, baina, no pasa nada, energia positiva eta ondartza oso polituan ikusiko deu, argazki politak ingo ditugu, eta oso posigabe, ja esken eguna da, bueno, pues que triste, baina hori. Kantada zu hemen astiro berriro zein ederra zaren berriro sadazu gabon urduri berriro irakatzen zuten lastanduz. Bueno, botako gea saltuan, bueno, ya bota nahi bi aldiz, me he cagado un poco. Baina no pasa nada, porque guain hirugarren aldiz botako nahi. A ver, GoProekin grabatu aldeten, saltua, yo creo que saldrá una mierda, baina bueno, borratza batikan, no pasa nada, ¿no? Bitu ze polita. Berriro aztu dut minor nintzen antzi
asko aprobetxatu dugu, oza, oso pozik gabe, baina ja, uteko ordua da, oza, que guain ordu beterak hauso ze bazkaltzeko, hartu du como brunch bat, da hori, bueno, ja ferian gabe, ja Milosei agur esan diogu, ja baguaz, Kristok menaki porque asko gustatu zaigu, baina egia da hemen honea jende gehiago etortzen dela, baina, bueno, no importa, asko disfrutatu dugu, este gehiago grabatu sin más, oza, nekauta gina ben, bero asko itezun, sose jandeu eta honea etorria ferrira, oza, no había nada más interesante. Eta hori, oza, que blog hau hemen bukatzea. Oza, que aio da hurrengo arte.